Ez da posible, ezin liteke, pentsiodunek Ruper Ordorikaren abestiaren leloa entzun dute azken egunotan. Bai Madrilek, bai Gasteizek, esan diete ezinezkoa dela gutxieneko pentsioa 1.080 eurora igotzea. Bilbora etorri zen astelenean Magdalena Valerio Espainiako lan ministroa, eta Bizkaiko pentsiodunen elkartekin bildu zen. Eta entzun nahi ez zutena esan zien. Gustatuko litzaiokela 1.080 euroko pentsioa bermatzea, baina ez dagoela nahiko dirurik horretarako. Eta gauza bera esan zuen, Pedro Azpiazu Jaurlaritzako ogasun sailburuak igandean berriaren horrietan. Eta zenbaki bat ere eman zuen, Jaurlaritzak 2.000 milioi euro gehiago beharko lituzke pentsioak 1.080 euroraino osatzeko. Kopuru erraldoia bere hitzetan, kontuan hartuta Jaurlaritzaren aurrekontua 10.000 milioi eurorena dela zorraren gastuak kenduta. Azpiazuk berak labur bildu zuen mezua. Eskatzea libre da, baina ez da bideragarria. Edonola ere, pentsiodunak ez dira kikildu gobernuaren ezezkoekin. Astelenean berriro bete zituzten Bilboko kaleak 1000 zapi gorrirekin. Egia esan, nekez lortuko dute gutxieneko pentsioak asko igotzea. Baina ezin da esan, 9 hilabeteko mobilizazioak ez duenik ezertarako balio izan. Ez, garaipen bat behintzat lortu dute, eta ez da intxikia. Amaitu da 0,5%-ko igoera ziztrinaren aroa, azken 5 urteak iraunduena. Aurrerantzean, pentsioak eguneratzeko KPI-a hartuko dute oinarri. Baina ez dago garbi horrek zehazki zer esan nahi duen. Inflazioa hartuko dute bakarrik kontuan, ala aldagai gehiago. Guzti hori argitzeko dago.